ekimena azalduko dira. Lau garaipena handi, lau bandera, traineriako liga, antxoaguneko bandera, Portugaleteko jaitsiera, eta bueno, danok ikusit zenuen bezala goi mailako aurrenengo bandera hori, ez? Ondarruko bandera. Eskerrik asko bat izan, hauei, estola jai, agerra daraz, estropa, gaitetan gaur esitzen, gaitetan gaur esitzen. Bueno, bai, intzat, kriston demora dut, jaz. Gipuzkoago txapelketan hasi ginen, ja, bueno, Portugaleteko jaitsieran hasi ginen, ja erakusten zoze polita egitea bat zela, eta Gipuzkoago txapelketan, ja, bigarren intzanean, ba, bueno, ba, alde hortatik intzat, bigarren in horrek mina pixat indula udan zehar, porque objetibu agibual, ba, gora bira jarri zialako, ez? Gure aldetik netzion presiurik, baina kirolariak azkenean bere buruei esegitu egiten dio, eta irutzat alde hortatik behan bere buruei asko esegitu eta estutu diola. Eta bueno, ba, alde hortatik emaitzak aurrien ebilidianak askar ebilidia, gu ere irutzat kriston demoraldi jain deula, atzeten zeigaren bat problemi gabe, eta gero gaina ba, irabazi ginen bandera hori ondarun horrei ja asko esan nahi du, eta ja, ba, bueno, horrekin ja, irutzat ze handi bat kendu zala, behak indako neguko lanai presio hori ba, indako emaitza zala, ez? Eta gero, ba, bueno, kontxe zatorren, eta kontxene, ba, beti bezala, nahi zu sartu, baina, karo, kontxean dana nahi du sartu, eta ia hortza benian, gaur emaila hortan, ba, bueno, ematen du obligo eta zaudela, ez? Eta irutzat, ja, asko ditzen nahi gela, baina, bueno, eta aldia bere maila emantzun, eta gira, ba, hiruaren urtean, zekan kontxean sartu dela, eta handi jala. Emateakoa nota bat uda honei, ba, nik emango neke ba, behatzi ez. Haundila da, ez eskenean herri guztia guztien da bolkauta dola txarupa egin, eta bueno, haundila bat ez kanpoko jendeari guztien da, ba, ba getaia, bueno, azken urteetan gauzak ondo egiten nahi dela, eta baina zaila da ez, atzetik gan bultza, aber bultza da gaun, gazte batzuk jotzen dira ja juni eta bueno, aber horiek ematen duen segida hori, eta bueno, hemen daudenak ba, urtero bat oeste bidian gelditzen da, eta bueno, a ber, gai gehan beste urte askoan ba, getaia horra horien ikusteko ez. Etortzen den dana hartua izango dela, laneago beti behar dela jendia, eta arrauneago dudik ez, ez eskenia narroneko gua gane nozein, ba, etor da gila, atiak egite dazka, herrian klua da, eta bueno, ba, nahi dunak, ba, ki non daun lokala eta etortzea gela ez. Getaia, bueno, fugoltaldiak eba askau, baina, bueno, iritza da arrauna herriko kirol badala urte askotakoa, eta bueno, ba, polita esan guritzak segide ematia ez, ba, txiki-txikitatik azten da jende horrei segide ematen, eta gero, ba, behar aukera da gen gore maila iristeko, gore iristeko, arrauna azete bakarrik ez da, baina, bueno, hauek iritsi da mesela, ba, iristeko aukera aukitzeko ez. Ja, zita gaude ez, azkenian hau, ezin da gelditu, hau, martxan segitzen duenek, ja, aztentzea galdetzen, mutilai, segide, ze asmo, dudak, a ber, moen pixkat eskantzatzen lagu dieza igun, eta, bueno, a ber, moen pixkat burua eta pixkat despejatu, eta, a ber, beste urte bete aurrea eramateko kapaz gehan, eta, bueno, a ber, eskatu diet behai, eta, a ber, hori iteko gai gehan.